kaixo, miren la Rio naiz, ama, alaba, herritarra, eta momentu batean ere ingeniaria nintzenean, erabaki hartu nuen ere politikan sartzarena. Ordutik, Gasteizko udaletzean lanean ibili naiz, eta uste dugu gainera Gasteizen oso gauza interesgarriak egiteko aukera izan dugu. Herriak esaten ziguna aurrera eramatearena, eta uste dugu horrelako eredua aurrera eramateko aukera orain dugula. Eta horregatik onartu egin dut nik ere bai, legebiltzarreko hauteskunde hauetan parte hartzarena. Helburu oso argiarekin, lehen ere genuena, jendeak esaten ziguna aurrera eramatearena. Eta zertan garatzea arlo guztietan, arlo industrialean, enpleguan, hezkuntzan, nola ez, osasungintzan, aukera guztiak aurrera eramatearena, posiblea delako herri honetan gauzak aldatzea, eta gauzak aldatzeko prest gaudelako aurkeztu egiten gara.